Gazterik hasi nitzan da, orain daño bitartian. Zenbait umore eder jarri det, Kantabriako partian. Pixka batian ez naiz aztuko, sartuagatik lurpian. Nere aipamenak izango dira, beste 80 urtian. Aizak, txirrita, zer da hau? Zoratu egin behar diego ire mailu otxorrekin. Lanean ari naiz, zapez jauna. Bai, baina ezin aldu gozoago egin. Gozoago? Bai, kan ari beharrean zergatik ez aizkin aritzen. Kin? Bai, gizona, bai, kan aritzen baldin baiz Elizako eskila ez dekentzun ere egiten. Ezingo diet jendea mezetara bildu. Zere denboran izan duzera, tunantia talitxarra. Ikinfernuan errebeardek, hori da dukak lantxarra. Lenda biziko hilia eta, urrena berriz bizarra. Burruntzilaren puntan bueltaka, eskapatzen dan pizarra. Jende guztian askatu dezu, zure izketa zikinez. Kulpik ez duen aingeru ona, trapu gaiztotzat eginez. Bikarilotza naizen duketa, sakristautzako jakinez. Zenola meza emango dezu, ez dakizu talatinez. Ze, ari zara ba, Bai, emakumea, bai, hemen ari naiz ba, alper batzuk egiten. Badakizu, txirrita, ataunen ez ditugu alperrak behar. Nahikoak aldauzkazue lehendik. Entzun alduzu, txirrita. Ezaundu kaletarra zarela, emakumea. Baserritarrak alperrarria behar du lurra berdindu eta baratza onak egiteko. Eta horretarako deitu diote txirritari, Euskal Herriko argin onenari. Alperrasko egingo dituzuzuk, baina zer horriainako alperra ez dut uste inoiz egingo duzunik. Esan behar zaio pa alperra ni bezalako langile bati, bera jun orduko, mailu hautzita landalan haitu nau. Mailu hautzita lanean, argintxuku nahi. Bertxolaria haitudek lanean. Nekin ezindek eta zea, atxoi jarri beharrik bertsoak. Hemen txeari nahi zapaiz jauna, haundiagoak ez zinatera eta hots txikian. Bertsoa jarri omen dizkiok markesaren hilobari. Berorri ere, zagardotegian altzen bart. Ze esatendek, behido geroen? Enekien markesaren hilobazenik, Mariaren alaba besterik etzela uste nuen. Txirrita, infernuan erreberdekik. Hanen bertso da nahiko gea, eta berorri entzule.
bertsoiek ezin dira saltzen utzi. Moldiztegira joan eta bertso paper guztia bildu behar dira, eta gero erre! Baina, paiz jauna, ataunen ez dago moldiztegirik. Goierri guztiko moldiztegiak miatu beharko ditugu. Bertso zikinak dira, birao egiten du txirritak. Ezin dira publikatu. Bekatu larria egingo du bertsoiek kantatzen dituenak eta entzuten dituenak ere, bai! Txirrita, orain ere egindek ez egitekoren bat, ataungo alkatea heldudek. Jose Manuel Lujan bio txirrita, ze egindek. Eun osoa ekin ta ekin. Eta gau osoan edan eta edan. Bertsoak ere egin omen dituk? Honek bertsoak egin baita zeare, honek ez daki bertsotan. Nik bai egiten ditudala bertsoak alkate jauna. Bertso hoiek zikinak dira, birau egiten duzue. Ezin dira publikatu, legea utziko du bertso hoiek kantatzen dituenak eta entzuten dituenak ere bai. Zatozten ere etxera bertso hoiek ikasi behar dizkiat. Txirrita eta hartzai txikila, entzun ondo ataungo alkateari. Bihar bertan alde egin beharko duzue herri honetatik. Ataunen ez dugu alperrik behar. Nola? Zer? Barkatu, baina nik ez daukat zer ikusirik bertso kontu horretan alkate jauna. Txirritak egin ditu bertso hoiek. Ez duala zerrikusirik nere bertsoetan, ez zaidak laguntzarra. Nori ikasi zizkion nik bertsorik onenak. Nori, hartzai txikiari jakina.